Orain arte letrak banaka praktikatu ditugu. Hasi behar dugu beraien artean lotzen eta hitzak idazten. Horretarako lehen ariketa bat egingo dugu. Kaligrafian oso ohikoa da latinezko minimum idaztea. Oraingoan zertan jarri behar duzu arreta. Letra guztien altuera berdina izango da. Horretarako daukagu gidalerroa. Baina letren arteko zabalerak ere proportzio berbera mantendu behar du. Minimum hitza hau lehenengo arkatzez egingo dugu. Baina ondoren hasi gaitezen beste teknika batzuek ere frogatzen. Intxa urtindua eta idazluma. Eskura izango dituzuen kolorez berdinetako errotulargailuak. Punta ezberdinetako pintzelak